Gaur pilpilean dagoen gai batean murgilduko gara. Bai, gaur bisexualitatean murgilduko gara. Ongi etorri ikur nauzun eretzokora kultura talera. Bisexualitatea, zer da? Genero bat baino gehiagorekiko erakarpen sexuala. Bai, zein da arazoa? Kontzeptu gehiago daudela. Bai, adibidez, pansexualitatea. Generoa hain garrantzitsua ez den erakarpen sexuala. Edo omnisexualitatea, askoz inklusiboagoa. Hemen, nire ustez, aritzen ustez, bisexualitatea kontzeptu aterkia da. Hau da, beste guztiak horren barruan sartzen dira. Egia da, literatura asko dagoela, idei honen aurka eta idei honen alde. Orduan, hor gaude, eztabaida. Hor dago eztabaida. Adibidez, ni neuk neure burua bisexualtzat hartzen dut. Ez pansexualtzat, ez homisexualtzat. Baina, zer esan, norbait aurkitzen baldin baduzue, horrela esaten dizuela, bisexuala dela edo pansexuala dela, galde jozue, ea zein den, beretzako desberdintasuna. Galdetzea ez da entzarrata.